Kaixo, bideo honetan zatigarritasuna landuko dugu. Zer ikusiko dugu hemen? Hasiko gara ikusten zatigarritasun erlazioa zer dan. Gero, zenbaki baten multiploak zeintzuk diren eta nola kalkulatzen diren ikusiko dugu. Bardin zatitzaileekin, zenbaki baten zatitzaileak zeintzuk diren eta nola kalkulatzen diren ikusiko dugu. Eta azkenik, zatigarritasun irizpide batzuk aztertuko ditugu. Guzti hau ezaguna egingo jatzue aurreko ikasturteetan ikusi dozuelako, baina errepaso moduan ondo etorriko jatzuela uste dut. Az gaitezen ba zatigarritasun erlazioa zer dan azaltzen. Bi zenbakiren artean zatigarritasun erlazioa dagola esaten da, bien arteko zatidura zehatza denean. Hau da, hondarra 0 da, inolako hamartarrik gabe. Adibidez, 80 eta 4 artean badago zatigarritasun erlaziorik. Egingo dugu, 80 zati 4, 20 ematen deu, zatidura zehatza da, beraz badago zatigarritasun erlazioa. Zatigarritasun erlazioa dagoenean esaten da, handiena txikienaren multiploa dala. Hau da, 80 4 multiploa da. Eta aldiz, txikia handiaren zatitzaile izango da. Hau da, 80ren zatitzailea da. Ikusitzagun orduan orain multiploak nola kalkulatzen diren eta zatitzaileak nola kalkulatzen diren. Hasiko gara bat zenbakiaren multiploa kalkulatzen. Konturatzen bazarie, multiploa dator multiplikarretik. Orduan biderketak eginez lortuko ditugu baten multiploak. Beraz, bat bider bat, bat bider bi, bi, bat bider hiru, bat bider lau, eta horrela egingo genuke, nahi genituzke multiplo guztiak lortzeko. Guztira zenbat multiplo izango ditu bat zenbakiak? Infinito. Eta 3ren multiploak zeintzuk izango lirateke? 3 bider bat, 3, 3 bider bi, 6, bider 3, 9, bider lau, 12. Konturatzen bazarie, 0 ez den edozein zenbakik infinito multiplo dituela. Ikus dezagun orain adibide bat. Adibide honetan, 3 igeltxo ditugu, berdea, horia eta morea. Igual ez dire igelak, baina igelak bezala hartuko ditugu. Lehenengo igelak, salto bakoitza unitate bateko ematen du. Bigarrenak, 2 unitatekoa. Eta 3garrenak, 3 unitatekoa. Orduan, hasten da hemen, 0an, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bigarrena, 0an hasten da, 2, 4, 6, 8, morea, 3, 6, 9. Hau da, hemen ikusitugu bataren multiploak, hemen ikusitugu 2ren multiploak, eta hemen 3ren multiploak. Zer gertatzen da 6arekin? 6a dela 3ren multiploa, 2rena eta batarena. Hau izan da lehenengo multiplo komuna. Hau da, multiplo komun txikiena. Bai batarena, bai 2arena eta bai 3arena. Hemen txitsiko dugu multiploen atala. Orain, zenbaki baten zatitzaileak zelan kalkulatzen diren ikusiko dugu. Hain zuzen ere, 6aren zatitzaileak ikusiko dugu. Imaginatu 6 gozoki hau ditu dela eta banatu egin nahi ditut. Zelan egin dezaket banaketa? Hartu dezaket 6ko taldetxu bat. Hori da, lehenengo era. Bigarrena. Egin ditzaket
hiruko bi talde. Bat eta bi. Beste aukera bat. Egin ditzaket biko taldeak. Eta azkenik, egin ditzaket banakako taldeak. Beraz, 6 zenbakiaren zatitzaileak bat, bi, hiru eta 6 dira. Gogoratu, zenbaki baten zatitzaileak lortzeko zatidura zehatzak bilatu behar ditugula. Orain, zatigarritasun irizpide batzuk ikusiko ditugu. Zelan jakin daiteke zenbaki bat bigaitik zatitu daitekeen? Ikusiko ditugu biren multiploak. Hone dire biren lehenengo multiploak, eta konturatu zaitezie, azkenengo zifra, bikoitia dala danetan. Orduan edozein zenbaki bigaitik zatitu daitekeen ikusteko, fijatu bat naiz azkenengo zifran. Azkenengo zifra, bikoitia bada, hau da, edo bi, edo lau, edo 6, edo 8, edo 0 bukatzen baldin bada, zenbaki hori bigaitik zatitu daiteke. Edo zenbaki hori biren multiploa izango da. Eta bostegaitik zatitu daitekeen jakitea, zelan egin dezaket? Ikusiko ditugu bostaren lehenengo multiploak. 10, 15, 20, 25, 30, konturatzen bazarie. Bostean bukatzen dire, edo 0an. Orduan, bosten edo 0 bukatzen diren zenbaki guztiak, bosten multiploak izango dira. Eta 10 multiploak, konturatzen bazarie, 10 lehenengo multiploak dira 10, 20, 30, 40, eta guztioetan ze pasatzen da, azkenengo zifra 0 dala. Orduan, azkenengo zifra 0 duten zenbaki guztiak 10 multiploak izango dira. Ikus ezagun orain, hirugaitik noiz zatitu daitekeen. Orduan, 162 izango da hiruren multiploa. Modu bat izango litzateke 162 zati 3 egitea eta ikustea ia zehatza dan. Baina badaukagu trukotxu bat. Zenbakiaren 3 zifrak batzen baldin baditugu, egiten baldin badugu bat, gehi 6, gehi 2, 9 ematen du. 9 bada 3 multiploa? Bai, orduan 162 ere izango da 3 multiploa. Eta zatiketa egiten badozue, benetan 54 emoten dau, eta zehatza da. Eta 1023 izango alda 3 multiploa? 3 zifrak batzen baldin baditugu, bat, gehi 0, gehi 2, gehi 3, 6 ematen du. 6 bada 3 multiploa, orduan 1023 ere 3 multiploa izango da. Beraz, laburtuz, bigaitik zatitu daiteke zenbaki bat, bere azken zifra bikoitia denean. Edo 0, 2, lau, 6 edo 8 baldin bada. Noiz da zenbaki bat bosten multiploa? Bere azken zifra edo 0 edo bost denean. Eta noiz da 10 multiploa? Azkenengo zifra 0 denean. Eta 3 multiploa? Bere zifre batura 3 multiploa denean. Eta hemen bukatzen da zatigarritasunaren lehenengo bideoa.